ahotsenean aurkitzen gara, ikusten duzuen moduan Lizabo taldeko bikiderekin animalia lotsatuen putzua lana, 6. lana aurkeztera datoz, gauean kontzertua Plateruenean, baina aurretik hemen ahotsenean solasaldia egingo dute. Kaixo bikote. Kaixo. Bueno, etenaldi luzetxo baten ostean kontzertuak eman gabe, berriro bueltan da Lizabo. Bai, hori diska berria orkestera etorri geha, eta bueno, taldean Xabi sartu da, Jonju utzizun bajua, eta Xabikin hasi ginen lanean, orain dela urte terri edo, Txinaurriak diskoan egin bar genuen bertsua prestatzeko, eta bueno, diskoa Txinaurriak bukatuta gero, lanean hasi ginen abesti berrietan, eta bueno, irailean grabatzen hasi ginen, Andoaingo Garate Estudiotan, bateria grabatu genitun, eta gero hortik ondorengo prozesu guztia Irunen dakagun lokalean amaitu dugu, bai gitarrak, ahotsak, baxuak eta nasketa guztia. Aixe berriarekin bueltatu zarete, taldekide berriarekin, doinu aldetik ere muturreko doinu bortitzenekin itzuli da Lizabo? Muturrekoa, baina nik esango nuke gordinagoa, edo egia esan egitura simpleetara jo dugu, eta era horretara ere nolabait bestiak gordinagoak etorri zaizkigu. Eta abestiekin batera, letrak ere oraingo honetan bide hortati doaz. Eta horregatik gogorragoa ez dakit, baina gordinagoa bai. Etenaldi luze baten ondoren berriro ere kontzertuak Oholtza gainera igo zarete, bueno, gogoekin. Bai, gaur emango dugu lehenbiziko kontzertua, hemen Plateruenan eta ostiralean Angelun, bigarrena, eta gero otsaila arte etenalditxo bat egingo dugu, eta otsailan hasiko geraia diskoa aurkezten. Viniloarekin batera, viniloa otsailan kaleratuko dugu. Mila esker, oraintxe minutu gutxi barru, Lizaborekin solasaldia hemen ahotsenean, eta gonbidapena hortxe gauerako Plateruenean, gaueko 10:00 aurrera.